batzutan laborategi bat ez dela behartza, baina hori bat ez dinako adela ikerketan zuriko. Koldo, ze komentatuko digun bezala, antzeko kartan izango da. Koldo, biologian dizentziatua da, genetikan du espezialitatea, eta hori manero, zer esaten dugun bezala, ikaskideak izan ginen, bost urte ikasketa berdinak ginen dituen, eta benira, zer bide laborale eta profesional desberdinak ditugun, Zalinen barrian esan den bezalaxe, hasieran hartzen den bidea ez da beti elmuga berera itxiko den bidea, eta bakoitzak bere bide propia egitezake, jarren kontra bine. Egun onda noi, nera da gait, urutuz dugu esate jago primitzen eta dugu gustako benduenean karrera, ez? Egun onda noi, larritzak izan bezala, nik biologo komutasuna lan ez, oda horren agaiak erabiltzen ditut biologia egiteko. Hemen zegin egertu, Donostian, justo hospitalean egertu. Eta egiten dudana da, gaixotasun gastrointestinaleko larketako gaixotasunen genetika egertu, horren agaiak erabiltzen. Eta saldut nahi dizuet, zer egiten dudan eta nore dut nahi zen onari. Zer egiten dut? Ba, esan bezala, gaixotasun gastrointestinaleko genetik dago, imaginatu dezakizue, amikai metroko hori bat da, eta horretatzen diren azaldurak eta bat denetari dago. Eta egiten dugu goza bat denunko goza, garrantzitzu bat da, gen informazioa lortu. Hau da, horren dik ez dakitiztigu mekanismo guztiak, zerretik ez dakitzen den, zer da gano raspian. Orduan egiten duguna da bilatu hori. Eta nola, ba, datuen azterketa egiten, datuen anantzia, horren abelo egiteko. Datua jasotzen ditugu, aztertzen ditugu, eta zailatzen gara hori, urbertzen zer da gano ratzean. Beste egiten dugu beste gauza bat da. Gen informazio hori gure populazioa ekarri. Pentsatu datuak normalean estatu batuetako edo leku aberatzeetan direla ikasketak. Eta horre sortzen den informazio hori, informazio genetiko hori, jakin behar dugu nola, nola erabiltzen den, nola ikarri gurera. Batez ere, tratamendu pertsonalizatuak egin nahi baldin baditu, eta lakoak egin nahi baldin baditu, jakin behar dugu lako, nola ekarri. Eta oso pozik dagoz, zena horten bi artikulan ditugu horren inguruan, bi gaixotasun nahiko potente batala kronen gaixotasun eta kronen zuzterozak, eta eskortik gaitu nuen, eta bat ez ere, horien dara gutzatera dugula, estalketa hau egin da kronen eta ondestiko minbizia. Oso elatuta dago minbizia batean. Nola ekarri inkorrezkizun den informazio hori gure da, eskotan, badirui gure gurgat izatuko ikertzen, espaldin malatu gu ikertzen, nire izatuko ikertzen. Eta bide ere pertsona taldun du. Guzti hau beti publiko orokorrera esartzen dut, ikulazuaren bidez, zeren oso darrezkoa da jendeak ulertza zer egiten dugun, jendearen parte hartzea nahi baldin badugu. Ezin dezakezu eskatu jendeak parte hartza zure ikerketetan, ez baldin badak izetan zer pasaguta. Orduan, askotan entzik egitzen dut eta bat ez ere ditzen. Zeren, entzut jendearen entzuten, guz asko ikasten dituzu eta hobetu egiten duzu zure ikerkuntza. Baina nora edo nahi zen puntu honetara, zuek zeureten dituzik. Ba, biologiak nahi nola argi nigoen. Gustatzen zitzizkian bakteriak eta virusak, eta zen hon, hau egita eta egin egin. Baina karrean zehak, urtetan nintzen oso txarra nintzela horretan, eta genetika ezagutu nuen, eta genetikak mondatzen nintzela. Eta ikusi nola ez da gozala, oso txarra nintzela burratekia, norraetik konputaziola kundintzen, norraetik ordena arregioak erabiltzera. Hau da, zuka bila bat eratzen duzu eta bero gozak eratzen dira. Horrek, albide ikusi gan genetika antizia egitera, egin nuen, eta gainera biuzki buruz egin nuen. Orduan, bale, nire arrekazeako egideia usatzen joan nintzen. Eta horrek, eraman nintun gero, lan egitera Barcelona, leku horretan, joan dutzaren horrean, emakte dezak esko egin bezala, joan dutza baten horrean lan egitea, dela bantaiako alde bezkan zailak ditu. Eta han, azaldeko bakteriak azaldu ikertu nituen, gero ere, uste nuena zean dituko zela egin nuen, sortu egitea sortu nuen, eta gero, uste lehen dutu egin nintzen, egin nuen nintzen, irfazetan, lan egizien dut nintzen, lan hartzitu nuen, poliatu bat dutatzea hartzen nengoela beste lan bat dutatik duen hemen Donostia, Rio Donostian, eta engartak geratzen naiz. Eta bakoitzea dut horretzen guztes bat nekin dut. Baina egin dut jaso dudan guzti hori, erabili dut honetarako. Horritzea horretan egiten dudan guzti dako. Ezkenean, kontratu zara horrek badukara zentua. Eta batez egiten dudara da hori, lehen zentu zela entzun eta itzegin. Nik jakin minan diga dutak, beti nire jakimina eraman nagoen lekuetara joan egin naiz eta jarraitu dut. Egia zaila dela, zeren, bueno, batzutan ofizio hau ez da azkerronekoa, baina beste batzutan. Eta dugu bazio, oso jarraitu du izan da
iluntan, batez ere azkenen urteetan koronavirusarekin exposizioan dizan dugu, baina pauso eman gazan pulsak azaltzeko, eta kontatzen zara, ni pertsona soratzatea diz, baina telebistan egon izan behar dut, gerrakian entzekin, medioetan egon, zen jendeak behar duzentzia, eta azaltzea. Eta, nintzat, emoen da diozuan, mesu interrentzuna da, jarraitza zuek zentitzen duzuela. Hau da, momentu zer bat ez dute, baina beti bertatuko zego berdina. Nintzat, kuestionartza zer egiten duen. Zirten bide dituen, aspergarria dela, horri zuketien gozka dela, ez dakitze bestea. Baina, azkenean, zuen targa zuek erabakitzen duzue, bidea zuek erabakitzen duzue, zuek zentitzen duzuen egin bat duzuena. Ezo jasoko dituzue, bai duzuen handik, bai lagunen handik, bai izatelek handik, baina egin zuek gustatu duzuela. Zeren, hanka esartzen bat bat duzuen, egin momenturen batean egin duzuela, zuek hankarka hartu duzuek zuen erabakietan oinarrituta. Ez beste baten ez dutean. Eta batez ere ondo pasatzea. Azken finean, nik guztia guazen nuenean, egiten dudan guztia, ezen existitzen edo zuen garrantziari. Orduan nire ez dut izu, noiz asmatuko duzun edo nire asmatuko duzun. Orduan, ba, ezagoratu. Osa, benetan ezagoratu, zeren, azken finean, bete horrean egiten duzu. Eta hori, eta jarrabitzen bat basue, zientzia genetika egitea eta gozal hartu, ba, bidean hartutuko gara eta bitartean, ondo pasa, zein du eta asunentzak izan. Ezkerrik asko.